Gifi.net da telekomunikazio sare ireki aske eta neutral bat. Honek esan gure da, edonor aldara konekta, sareari kalterik egin ez ezkero, eta horretaz gain aldau ikertu, ze moduz dauen sortuta sare hau, aldau sartu zerbitzuak, web orrialdeak, e-mailak, telebista, eta bestelako zerbitzu hauek, eta bebai azkanik, bai aldau beste batzuekin elkarbanatu eitzen daben guztize, eta animatu beste batzuri sare honetan parte hartu, eta sare honen askatasun hauek edatzen. Gifi.net erabili alizeteko, zerbitzu moduen erabili alizeteko behar dugu alde batetik antena batzuk, hori gure bezero partetik, eta gero bai behar dugu Gifi.net Euskal Herrizeko lantaldiek berton gure hausuen edo gure herrizen jartzie azikera bateko punto batzuk, antena danak nonora konekta behar dugu. Hori itzen dugu edo herriko kooperatibekin, edo udaletxeekin, edo herriko elkarte edo desberdinekin, badagoz hor prozesu batzuk eta badagoz lan batzuk ja indadeko usanak, eta horrekin printzipioz nahiko izan beharko esan Gifi.netera konektatzeko. Gifi.netetik aparte internetera konektatu nahi baldin badugu edo gure internet konexioa banatu nahi baldin badugu lortu behar dugu nonok edo guk geuk gure internet konexioa elkarbanatu alizetia. Printzipioz gu saiatzen garena da Gifi.net sarea hornitzen, esan edot, sare lokal bat moduan ulertu behar dugu Gifi.net. Gero internet hor barruan, Joseba komentatzen eban moduan, internet beste zerbitzu bat da, posta elektronikoak izan aldizan moduan, edo radio edo telebitarteko streamingak. Orduan kontua da, merkeagotu nahi baldin badugu Gifineteko kostua hilero oso komenigarria izaten da, adibidez eraikin bakoitzeko pertsona danak edo etxe danak internet irtera bakarra okitzie. Ze beti saldu izen dozkuie 50 megatik megara bihar dugu zela gure txien, bai egiz esan, ni informatika profesionala naz eta nik neu bestotez erabiltzen espadan P2P sariak erabiltzeko. Eta gure kasuan nahi baldin izango bagendu fitxategiak elkarbanatu, bai gure bezeroekin edo gure auzokidekin edo gure taldean edo nondan, aukera okingo gainke gure fitxategi zerbitzari propioak sartzeko sare lokal horretan. Dalbi desberdindu behar dugu, ze sarea sortzen duguniko, sare hau herritik sortzen da. Orduen, herrian bertan konektatuta dagozan punto danan artean, informazio truke bat egon alda. Horrek esan nahi dau, lehen esaten gendun moduen, interneten dauzkagun zerbitzu danak, sare honetan eduki izango duguz. E-maila, telebista, fitxategiak partekatzeko P2P sareak bai, eta honek dauka, edo muga bat dauka, eta muga da hori sarean oraino heltzen dan. Adibidez, Katalunian oso edatuta dago, eta bai herri batetik bestera, edo provintzia batetik bestera, internet erabili gabe konektatu zaitezke. Baina kasu honetan, Euskal Herrian erla txikia sortzen ari gara. Orduan, erla txiki horretan, adibidez, herri bat bada, herritarren arteko komunikazio hori sor daiteke, ez da, foroak, fitxategiak elkartrukatzeko guneak, eta bestelako zerbitzuak. Streaming hori gure sare barruan egiten bada, zuzenean telebista emititu edo irratia, igorpen horrek ikusi ahal izango dira internet kontratatu gabe. Herrian bertan sortzen badira sare horren barruan. Internetetik heltzen diren beste batzuk, hartu beharko aukera egongo litzateke, baina, igual gure banda zabaleraz da nahikoa. Ordune, telebista edo tokiko telebistentzako, irratientzako ere oso aproposa da. Zeinolako kosturi gabe, bai heldu zaitezke zure bizilagun guztien gana. Behar bada zure telebista edo irratiaren publiko nagusiaren gana. Gaur egun Euskal Herri mailan hasi berriak gara, 2 edo 3 urte da sarea josten hasi ginela, eta ondino difusio lanetan gagoz. Nahiko gatza itzen jaku herriko zenbait eragileen gana heltzea, baina bide horretan gauz. Bestalde gauz ja lehengoko irlak edo lehengoko herriak sortze. Hor dago Barron, Araban, hor dago Ortuella Bizkaian, adibidez gero ekintza nolabaiteko
zerbait temporala izen zen, adibidez Gaztedan badako sarea Gifinet teknologiaz muntatu zen, eta bueno, nire ustez, eurek esan bierko dabe, baina nire ustez oso posik bukatu genduen bai gu haiekin, zein haiek gurekin, eta Gipuzkoan be badagoz beste herri batzuk eta hemendik oso gitxira beste barri batzuk etorriko dira. Nafarroan be bagagoz gauzak itzen, Zulapain Baiaran Iruñatik 10 minutura badago gifi.net sarea, eta orain gutariko batzu nahi duguna da muga administratiboetik aldein eta iparraldera be heldu. Guretxean Gifinet sarera konektatu alizateko lehenengo eta behin behar duguna da inguruan kobertura egotea. Orduan, enbor sarea deitzen duguna da dispositibo batzuk euren artean gailu horrek kobertura ematen dute, eta kobertura zure etxera heltzen bada oso ondo, antena bat jartzen duzu, eta konektatzen zara kobertura ematen duen antenarik hurbilen dagoen antena horretara. Koberturarik ez badago, orduan igual planteatu beharko litzateke bizilagun guztien artean inbertsio hori egitea edo auzolanean edo ja norberak bere gaitasunak jakinik. Euskal Herrian naiz eta oraindik kaleko lana egiten egon, bai da egia, noizbait junbierko garala gobernu da edo alderdietara kontatzen zein dan gure plana eta zelan ikusten dugun sortu biherko ginkela Euskal Herriko subirautza teknologikoa, ez? Beste alderdi batzutan horren inguruan indogu eta teknologian inguruan be noizbait eztabaidatu biherko dugu. Alan eta guztiz be Gifi.net Katalunian oin 10 edo 12 urte sortutako proiektu bat da. Askoz ere merkeagoa da, gastua guztien artean ordaintzen delako, eta ikusten denez Gifineten lan egiteko beste modu bat daukagu. Normalean, operador handiek euren sarea desplegatzen dabe, leku batetik eta bestetik, analizazioetatik, eta gero, sare hori erabiltzeko ordaintzera behartuta zagoz. Kasu honetan, sarea edo norberak bere sare zatia eraikitzen duenez, baina ez dago behartuta kuota bat ordaintzera sare hori erabiltzeko. Izatez, edonor, izan beharko litzateke gai sare honetara konektatzeko edo eskubide hori pertsona guztientzako da. Gu bai behar dugu sare hau edatuteko administrazioarekin harreman ona izatea. Alde batetik diru laguntza publikoak eskaini behar dizelako guztion onurarako edo horri ondasuna izango dan sare bat dalako Gifi.net, eta beste alde batetik ikusten dugulako haien jarrera positiboa be gurekiko beharrezkoa dela. Azkenean hau laukatuk ez dugu itzen. Gaur egun zerbitzu moduan Gifi.net internet erabili ezin da bezanak. Orduan horregaitik da guretzako hain garrantzitsua leku horretara heltzea. Egun, ezke bardinetako guz. Ez, 10 mikroondas da antena baten parien. Bueno. Egiz, Zatxo pili bat izutan ez hartxiko.